Kontatu diguzu, ze ekarri ez dute, ze janari mota ekarri ez dute? Janaria tipiko Marokokoa, kultura desberdina, pixka horria eta txorroz Marokokoa, pizzak. Horria asko barruan gauza dauka. Aragia, txekiria edo atun edo espinakak eta denak, bai. Demora asko pasatu aldezute hau prestatzen, zenba demora pasa dezu hau prestatzen? 3 egun bat eta honekin. Herritarren aldetik, anoetarren aldetik, jende asko etorri da ikustera, probatzera, galdetzera, interesa dut? Bai, jende asko gustatzen janaria desberdina, janaria tipiko denak, tipiko... Zer esaten ditu jendeak, probatzera etortzen da jendeak? Jende anoetan, eta Tolosan, Iruran, etorre festara eta hemen jaten. Jendeari gustatzen zaio edo? Bai, gustatzen zaio eta hitz egin, zorekin eta jente oso jatorra da, bai, jende hemen. Zuentzat, pentsatzen dut eguno importante izango dela ez, integratzeko ez, eta herritarrekin zego. Bai, hitz egin eta kultura hemen ikasi eta denak. Aspalditik bizi zara zu Anoetan? Euskal Herrian bederatzi urte. Orain eskera ikasiari naiz, baina ez, asko ez.